Lan egiten dagoela gugaz batera, irakasleokaz batera. Ez dau metodo bat jorratzen, zer egin edo zer ez egin gelatan ikasleakaz, baizik eta lantzen dau irakaslea. Orduen, non etorriko jaku edo non dago desberdintasuna? Bueno, ba, ikusita pertsonan neurologia, ikusita pertsonateko zan autobiografia, bizitzako autobiografia, ikusita norberaren intra eta interpersonal arloko inteligentziak hor barruen sartuta aldaketa norberan gan emon behar da lehenengo. Eta orduen irakasleok gure aldaketa emoten dugunean da aldaketa hori isladatu egiten danean eta ikasleakaz lan egiten aldugunean.